Joseba Bermejo naiz, Oñatikua, eta gaur egun Ibarren hau atezain moduan. Bigarren taldian, aurten, oindala gutxi, jakin geben gainera, 2 urterako kontratua luzatu dozula. Nola doia denbora lixa, Joseba? Bueno, gisa esan ez da izan emaitz aldetik denboraldi hasiera onena, gisa da joku aldetik oso ondo ibili garela eta ekipoak joku polita eta ausarte erakutsi hauela, baina emaitzak ez tozko asko lagundu eta enbuten dagoen ja hasi garela poliki aprobat ja kategoria ritmo hartzen. Azkeneko partiduetan ez oso jokatu, entrenatzaileen erabakisa? Bai, denboraldi hasieran esaskun entrenatzaileak aprobat, behan intentzioan zela bi atezainak nahiko aktibo gotia ez izatea batek dana jolastia eta bestia suplente izatea bixak rol antzerako bat eukitea ekipuan. Ulertzen dut horrek gainera, zeuek motibauta egoteko badala, ez da, modu bat. Bai, nik uste azkenean hori dela intentzio ez, bixak bata bestiegi retroalimentaikia moduan ez, batek esatezu, honek jolastu dau, ne baino partido politxain jau, nik urrengoan demostraukot, nibe aldotela nivel hori emun ez, eta porrat nik uste dut ekipuantzat hori ona dela, bixak nivel on baten egotia. Bigarren ref mailan diharduzu aurten, nolako kategorisia da? Igaztik ona aldaketan nabaritu duzu? Bai, ni aurreko urtean 3. ref mailan jolasten nuen, eta gisa da saltua nahiko nabari da, salto badagoela hor kategorixan, eta poliki gaitze ohiketan ez, beste ritmo askarrau batera, eta ni ondo sentikien naiz. Gisa da holakotan zaten daue joku askarra badala, edo jokalaritzak tekniku hauak diala. Zu zeu porterixan egon da, horretanak antzematen dituzu? Bai, nahiz eta porterixan egon, momentu aten dakotzu baloia kontrolpeian dakotzula ez, baina momentu aten osketan dutzu aurkarixak eta 3 pasetan ja hemen porterixan planta egin zatzu eta esatezu, ostras, ja dana ikusten dut egin da ez, askarrau doiala. Atezain postua lehen komentu dugu ez, polita da, baina eraberian oso krudela. Bai, beti komentago izaten da hori ez, azkenean porteruan postua apur bat zaila o psikologikoki presiño asko jasaten dauen postua dela esango nekez, beti helburua atzene futbolean golak sartzea da eta partida giraztea. Porteruak horretan asko ez da aportegin ez, golak sartzean hortan. Porteruan lana da, zure ekipoa golak ez jasotia. Eta askotan, edo zein akatz iken dozula edo hori, porterua oso markautak aketan da ez, atzen jan zuzara azkenengo jokalarixa porterixa hori defendiken eta zure akzinuak eraketan da markauta. Gaur egungo futbolian, baloia atzetik jokatuta ataten dauda, atezaina ez da baloia hartzen eta aurrera ostika da jo. Zelakoa zara hankakin, horrek eskatzen dau, hanka joko askarra eta segurua izatia, edo? Bai, gisa da gaur egungo futbolak porteruari eskaketan txabela, hori, ez bakarrik paradak eta itia, baita baloiakin aporta iti ekipuari ez. Eta, nire aldetik gisa hanka jokoa naiz txarra, nahiko hanka joko nakot, batzutan larriko ausart ibilken naiz ez, baloia eukitia oso ondo, baina zuzara atzena eta baloia galtzen mozu porteixa ez da besterik. Eta, esango neke hanka joku hona dakotela, baina gisa da batzutan igual arriesgaiteko puntu hori sobra egin zutela. Hola definiuko zeke eusere buruan, nolako atezaina zara, Joseba? Esango neke ausarta naizela ez, eta... Ausartegia? Batzutan igual, hori pasa egin da ez, ausarte izateko saiakera hortan, igual batzutan, ez da delante bat mugan akats bat iken badau, gero atzetik beste ekipo danakola, ez, zuzara atzena eta zure akats bat inezkeo, oso seguru golian akaboko dauela ez, eta, hortxe topau da ez, limite hori ausarte izatiana, zuzaelako atzenengo jokalarixa. Horrek eskatzen du gainera, mentalki gogorra izatia ez, akats horrek egoten baldin badia be, gero buelta emuten jakin alizateko. Claro, bai, hori hola da.
zuk atzenean akats bat inezkeo, eta golean akabaten badu, zuzara erruduna, eta psikologikoki eta ez basara oso indartsu psikologikoki horrek kalte indeke. Asko gainera etorri gara, hemen hasi izan Joseba, oinatiko futbol jokalariaren moduan, futbol eskolan, asko gainen, Aloñan, atzera begiratuta, ze oroitzapen ekartzen dutzu? Egiz esan oroitzapen oso onak ez. Hemen hasi nintzen txikitxutatik futbolian, 10 urtekin, lagunekin, ikastolatik urten, ona igo, eta hemen arratzaldiak orduak eta ordua pasau, eta rekuerduak oso Aloñan zingo zenla gero eukizeben aukeria, Realan teknifikazioetan parte hartzeko, Realan txapelketa batzutan bebai, sekula etzara egon, Realian, Realeko jokalari itzara izan, eta gero heldu zen, pandemian, Eibarko deixa. Garbi eukizeben? Egiz esaten motzutenen bape argi eukize. Gaina esan, zuk esan duzu mugan, pandemia garaixa, etxian konfinauta, eta eukiko nena 14-15 urte, eta netza esan, ostras, eneukan erreferentziarik jentia urten dena, eta esan apur bat, ostras, Eibarrera fan, lagundanak hemen jare, eta han beste hasieratik hastia mugan zen, eta zela etxian konfinauta gauzen, etzan oso samurra izan niretako, baina egisa da behin baiezkoa munda, hor garbi eukin noela, ondo inoela baiezkoa muten. Azkenian, egon da jentie fandan Aloñatik Eibarrera, eta bentsate balixo dau, azten jarraitzeko eta ikasten jarraitzeko, ez dako zerikusirik Aloñan egon edo Eibarren egon. Claro, hemen gustora zauz, etxian zauz, lagunekin zauz, gisa da Eibar bat etorten zatzu eta esatezu futbolistikamente salto bat dau, exigentzia maila handixagoa da, eta hasiera baten esatezu ingot salto hori, ez dut ingot, eta atzenean nire konklusioa izan zen, probaukot, ez? Eta bestia beti eukikot hor, bueltaitia gure bat hor egongo da, eta ez dut esegatzen probaikiatik. Ulertzen dut etzaiela da mutu, zenbatik hasi dau Josebak? Pila bat. Bost urte honeikan. Bai, hau ja 6. denboraldia da, eta 5 urte pasa bostian, zauketasun jende barri pila bat, taldekideak, lagun bihurketan dian taldekide horreik. Eta ez bakarrik futbolistikamente, baita futboletik kanpo sozialki eta horrelako beste esparrutan asko lagundu izan dago, kanpora urtetia eta beste jente bat ezauketia. Eta gainera, bigarren ref maila da maila semiprofesionala, horrek dakarren guztixarekin, ez? Goiko taldienkin gehien barekatzen den kategorixia. Bai, ni sartu nintzen kadete mailan esaten zen, lehenengo ekipura jaikin nahi zen, ez? Eta zauze bigarren taldean, bigarren ref maila baten, esatu zela, hortxe nago, ez? Beste pasotxo bat eta maila profesional hortara jaikin nahiz, eta gertura ikustia hori esatu zu, ostras, penetan hor dau eta jaunek ez. Ingenieritza zabitz ikasten, ulertzen dut zupe garbi eukidozula, futbola bai, baina ikasketa be bai. Claro, bai, hasierat batetik eukidot argi eta gurasoa hori izan dazta, oso ondo futbolan jarraitu guruzuna, baina beste bide paralelo bat eroan biozu ikasketana eta egisa apur bat futbolak kondizioan oztela ikasketa partia, Eibarren ibiltia jolazten kanpora ikastera kondizioan egin dutzu apur bat, baina behintzat hemen etxe onduan nabil ikasten ingenieritza eta bisak konpaginekin saiaketan. Aurtengorako aipatu duzu lehen, eta bueltota berriz be taldera hasi zai, neurri sartzen kategorixiari, zein aurtengorako helburua? Egisa da klubak ez dozkula helbururik finkaketan esaiatu bizai, playoff postutan geraketan kategorixak manten egin. Da gehien bat aztenga temporadia doian enean ikusten du ez, gure nun egon geken, ekipua zela ikusten den, eta horren arabera gero ja temporada bukeran ikustezu ez, ostras, playoffetik gertu gauz, saiatuko gara playoff postutan geratzen.
o manteniken, descensotik gertu gauz, eta ez dako helburu finko bat kluban aldetik. Egisa da batzutan helburuak zehaztia bestela xamurra, ze askotan komentatzen dugu ez, temporadako oso luziak dira, talde danak egiten dauek gora berak, baina bueno, beti be erreferentzia bat, goiko taldiaren lana be eukiko dozu erreferentzia moduan, ez? Bai, kluban objektibo nagusixena da lehenengo taldia, bigarren maila mantenikia, eta hortik aurrera gora aldan dana, ez? Eta gu atzenean gauz ez zuzenki lehenengo ekipoari laguntzeko, baina kluban objektibo horrekin egunean ziar entrenamendutan eta aporta balduna hortarako gauz, ez? Areitio kirol irisak, zer esan haundixo emun dago azkeneko urtiotan, Eibarrek hori eukan, faltan, ja badako, esan dozazu oso ondo dagoela. Bai, azkenean Eibarren noian 5 urte honeikan, entzuten zen, dabiltzikien instalazio barrixak, kirol hiri bat, han Areitio, Maiabian duan, eta beti zen, aber noizko akabaten den, aber noizko akabaten den. Egunen baten, eta hoxe, atzenean instalazio aldetik klubak emoten dagoen saltua oso ondixa da, ez? Atzenean danak, ekipo danak, ez? Instalakuntza berdinean egotia, ez? Harremanak, taldien arteko harremanak, ikustezu lehenengo ekipokoa pasaiken saluda biken dutzu, eta hortan gertutasun horrek asko emoten dago. Hori dako Eibarrek, ez? Klub txiki bat da, baina talde mordo bat dako, futbol taldiak, futbol eskola, eta azkenean danak ezagutzen zaie elkar, ez da beste kirol talde bate moduan. Bai, Eibarrek dako nago aixe, zuk esasuna, gertutasun oso handixa, atzenean Eibar herri bada, ez? Eta ikusten da, ez? Afizionoa ikustera doiana behan bertako herrikoa da, eta asko eskerketan dau, hori bizitia herri bat dela eta danak bat goia zela. Nortasun hori, ez? Bai, nortasun hori, asko. 2 urte gehiago egongo zara behintzat Eibarren, ez dakit zure burua beste nunbaiten ikusten duzun, edo hemen be Simeonek dinuen moduan, partiduz partidu, denboraldiz denboraldi. Bai, ez, ni momentu honetan oso gustora nago Eibarren, batzenean etxe ondoan, ja 5 urte noia hor, eta... Minutuakin. Bai, jolazten, eta ikusten denboraldi progresekin noiala, eta momentuz oso gustora nago, hori, zuk esasun noan, momentuz denboraldia, urrengo denboraldia, eta aurrera pasauko dana ikusiko da. Sorte hon, aurten, eta urrengo urtean, eta egu adi ongo gara. Eskerrik asko, Joseba. Eskerrik asko, zui.